Irati, snowboardlari profesionala zara egun, munduko txapelduna ere bai. Eta hori da zure bizitza berriaren ezaugarrietako bat. Bai. Baina nolakoa zen bizitza berri hori iritsi baino lehenagoko Irati? Nien nintzen beste edozein pertsonak ingo zumezela karrera bukatzen, gizarte lana ikastea nintzen, junitzen kanpoa azkenengo semestre hori itea, eta hori neskala zai bat, alaia, gutxio, lotzatia, eta ez askoz gehiago. Bueno, gazte urte haietan, bapatean dator zure bizitza goitik behera aldatzen duen gertaera. Istripu bat. 21 urte nazkan. Konta iguzu, ze gertatu zen? Kanpoa junginan Txilen ginaben, ja azkeneko egunak zian, laugarrengo mailako aurrenengo semestria eta eginala, bukatu ginen ikasketak, eta itxea etorri baino azkenengo xoxak bukatzeko, azkeneko viaje hori antolatu ginen. Eta ginoazen autobus hortan, justu azkeneko paradaiatu aurretikan oso askartzi joan, presa sakan aiatzeko ez dakit. Hasi zan aurreatu nahian linea kontinuako tramo batian, junbertun 70 edo 80 eta ze joan 100 pikura, etzun ikusi beste furgoneta bat zetorrela, eta orduan ikusi zunean berandu izan zen, saiatu zen bueltatzen, da, azkenean bolkatu intzen. Eta Txilen, etxetik urrun? Oso urruti, ere familia izan bestela. Istripua? Bai. Eta gero etorzianean ospitalan ni bai goratzen naiz esan ziela, Irati, behitu zein torri dian? Eta nekirikin, zeite zuen meni ondo nagota. Baina, klaro, nintzen gorturaten eta ere ze pasatu zen. Eta esnatuta zer gehiago horretzen duzu? Zein zen erazoa? Gehien bat bezua. Saiatu zian salbatzen, mendikan bena zafenak enduzien da bezuan jarri zuen, ondo zijoan, odola ondo irrigatze zuen, pintzaiteko gainitzan, baina, hola, saiatu zian, azkenian infezioa harrapatu nuen arte. Goratzen naiz esnatu nitzala, eta aita hasi zan neharrez, baina ez nun ikusi neharrez nire aita. Hasi zian bilak neharrez, eta esan gabere banakin zezan bertzien. Eta, kontatu zien, infezioa harrapatu nula, eta bezua etzola ondo, eta operatu inbertzala, eta moztu inbertzala, amputatu inbertzala. Eta esan nion, eta eze beste aukera dago bestela. Etzen beste aukerikan, zan edo bezua edo ni. Baina gero onartze prozesu hori berandu arteetan etorri. Komunea joten nintzen txixeita, ni ez nintzen izpiluan baitzen. Bata handi bernakan, justu hone arte zan manga, eta orduan ez nun, ikuste ez nuna, ez nun sinisten, eta jazta. Zer suposatzen zuen ispiluan zure irudi berria ikusteak? Hasieran ez nun nahi onartu. Bai oso ondo, baina ez nintzen imaginatu nahi pesoi gabe. Zergatik? Uste nolako etziela inorbe maiteko. Eta nola etorri zen lehenengo paseo hura? Hartu ginen txakurra eta inginen kale nagusitik jetxi berrian, esan ginen, moiti jongo gara eta buelta oso emango dugu, eta gero jaitxea jatuko behar. Eta topatu ginenekin egia esan oso ondo. Danak beti oso ondo tratatu die, bildurga gehi osan eria. Horko betiko mamu horiek, igual galdetuko hiela ez dakizena, hiela prestoengo esateko, edo nerekin egia esan danak oso ondo portatu dira beti. Zer galdetzearen beldur zinen? Nik usteet bezua. Niretzako hau azkenian zan tabu, oendikan. Eta horren inguruan galdetzea bazien, nitzala prestoengo, negarras hasiko nitzala, oso... Horren inguruan ezin zaiten galdetu. Eta zaiten zenuen pentsatzen, inorken hau maitatuko? Bai. Eta zenbat denbora irauntzuen pentsamendu horrek? Mutil batek muixo matzen arte, de repente. Eta nik izin uzin izuz, horre arte.
Zara, ba, igual, interesatu jote egiten.